Taldeka pentsatuz, taldeka pentsatuz. No pares, no pares, no pares, no pares. ¡Gorset! Venga, venga, venga. Venga, venga, gorria! Venga. Lagundu! Dale, Capi. Venga, dale! ¡Hola! Ei! No que suerte, no es suerte. Manu ez egiten gaitezula esango! Lehenengo porrota, uste baino askoz ere garratzago izan duzen Alexen talde urdinarentzat. Auskalo, baina azkenian Edurnek etxerako bidea hartu bere izan zuen Alexen antolaketa eskasaren ondorio. Gero, zizurkildarrak ustekabean harrapatu gintuen, ze ordura arte erakutsi ez zuen genio biziarekin 11 bat bota zituen Manuren kontra. Bere azken mandautua hau izan du da. Manuri gandorra moztu zen nahiko jartuta dabil. Gaur izangote da egun hori, nork daki. Izan Invictus! Manu! Jarraitu hortik eta ero, hor behitik badau bidezka bat. Venga, Alex! Aleska botillak, aurrea. Egunon, ekipo. Ondo. Venga, ánimo, ánimo. Egunon, ekipo. Apa gurriak. Egunon. Venga, ánimo. Uste tenez, kapitainak ez daude. Iristia bakarria proba bat, Bai, eta esku bakarrarekin oraindik eta gehiago. Venga, egunon, jarri mentxe. Egunon. Bueno, ikusten dut hemen bendaje bat edo daukazula. Zer, lesionatuta edo? Bendaje funtzional deitzo hemen da. 2 aste dela entrenamenduan, ez dakit gogoan izango duzu, hotzean, esan zidan Ismak, enuela eskilera bat pasatzen, eta, bueno, egin nun. Eta hortan ordon... Alex, eixo. Egunon. Lotailua apurtu dut. Bicepsaren lotailua apurtua dut, eta orain aztertu behar dute ebakuntzakin behar nauten, ala ez? Ni moztuko ja, matxetik egin, rau. Moztuik, seguru baietz, baina ez nire zorioneako. Betiko legez, esaten den modu, lesionatuta edo minez edo... Nik Julian dudan guztia ematen dut. Eta horretarako osasun utzi behar badut ere utzi egiten dut, sentitzen dut, baina olakoa naiz. Kapitainan dauden tokira iritsi arte, ez da proba hasiko. Orduan dano batera edo azkena iritsi arte ez da hasiko. Boia zure eskoan dago, nola egin, edo taldearen laguntzak edo ez, estrategiaren bat edo ez. Bueno, Alex, zu zer, joan den aste bukaeran, pasatzen dutena, eta uste dut errepikatza asmorik ez. Ez, bat ez. Eta horretarako zin bar da? Hone irabazten ez utzi. Hoixen, eta dena eman. Hoidek. Eta ja, amorrua hori ataratzen duzuen eta irabazi. Ze gero, Edurnek etxerako bide hartu zuen, eta zuekin erakutsi zuen genioa, nirekin erakutsi zian. Osea, nire erakutsi zian, bai? Ondo ina Edurne, Bai, eta gaina, oso oihartuta omen daola. Nor? Zu, eta gandorra moztu bartzaiola. Hori, berak esan zizuen zuei. Abai, Bai, eurra mateko Manuri. Hori da nirekin egon ez talako benetan, eta ezagutzen naulako. Jo ikusi du zure liatzeko modua, Ez. batzuetan ez dela zubera garbila. Hori ez da egia. Bueno, hori berak diona. Hori da berak diona, berari lagundu nion. Ibaia errekan behan geundela, ezin zuen igo, eta nik lagundu nun. Igual bera lagundu, baina beste batzui ez, edo... Berak gara esan zuen behintzat, joko garbila, zubera garbila ez zula baina hori ez da egia. Hori pentsatzen badu beretzat okerro. Gandorra mozteko. Bale, moztuko Eta mozteko bai zenola inbarden, ez da? Bai, aurrena azpitik ganazi, pixka sufritzen juteko. Gaur irabazi behintzat. Base, ba! Apa gorriak! Venga, gorriak! Jarra okuztu gaur gorrio. Gaur ardura dakazute, edo ardura bat baino gehiago. Eta asteko izango da, nik zuei proba azaldu eta gero zuek azaldu bakarrik zutela zuen taldekidei. Orduan, nun daude zuen taldekideak? Hortik, Ismarekin, eta uste dut asperto ez direla ingo. Bale? Eta nozpati ere etorriko dira honat. Onaino iritsiko dira. Ados? Ez da mutza izango, Orduan, pazientzia. Gorrotxa, lehena urdina zemuz, ondo? Ondo, beham orduan. Hortengo luke izango da ikusi oso. Herrino mantendu, Asko falta garen dikan. Ez du nahi zuak maialen. Ez tripako mila. Hartu arnaz ez urretikan. A ver, mi relevo. Venga, hartu. Va, fuera. Venga. Isma! Hola, Mesedez, bakoitza beria, maialen bera, horik egin baregu. Ondo zoaz, Gorrotxa, hoi da. Arnaza ondo hartu. Arnaza ondo hartu. Hoi da. Proba azaltzeko,
Nahi eta nahi ez talde kide guztiek etorri beharko dute onaino. Azken iristen denean, orduntzen azaldu proba eta orduntzen hasi egiten proba. Zin behar duzue, erdiko zutabetik igo eta iritsi sare dagoen lekuraino, bale? Ordun zuen taldekidik eta inbarko dute saretik igo. Eta bai ala bai lotuta. Eta azkena iristen denean gora, ordun errekatik irlara. Talde osoa irlan dagoenean, ordun bai, hartu garaikurra eta kitu. Vale. Bueno, pixka ritmo alto go, Ja, nire, ba. Venga, utzi pixkat. Gomitas tu, venga. Baiaren, hartu saliba, trago saliba. Ritmo da patxanga, Lasteketa baterako. Ez galdu burua, ritmo mantentzen, Zin da gelditu, Zin da gelditu. Segi hor. Equipo, venga, oportuna, venga. Venga. Venga, gorrian, bazten! Erritmo hona dakagu. Horantxe, bale? Oso ondo, ekipo urdina, venga! Ritmo mantendu, ritmo mantendu. Gehiago ez. Beste 2 kilometro, eta hori bai da, Osa que venga, galdu gabe. Venga, Maialen, la hostia. Ondo! Bueno, oso simplea proba, ez? Erraxa dirudi. Ez? Ni nago eran? Bueno, badago zailtasun txiki bat, aparte. Ez. Zailtasun kristona ikusiko dugu bukatzen daukadan. Ez hau, baizik eta hor. Ze, karo, zuek... Zintzilikatu behar banaiz ezin dutekin, Lasai, zintzilikatu ez dakit, baina karo, zutabe hortikan igotzeko, goian zer dagoe, entzun, goian zer dago, zer ikusten zue? Banderi batzuk, kable bat. Zertarako, hor gantxua jartzeko. Nun ote dagoen gantxo hori. Ba, erdiko zutabea eta beste zutabean artean. Pareten. Bai. Eta hori aurkitu behar dugu igo baino lehen. Claro. Hala baino bilatu behar da. Erabili gantxoa igotzeko esatezu? Noski. Ba, nik ezin dut igo. Ba, inbarko duzu. Ez ezin dut. Ba, saiatu behintzat. Saiatu bai. Bestela badaki zer dagoen. Saiatu bai, baina nik ezin du zintzilikatu nere pixua. Hortzen dakazo, eskubia. Eta ez da zintzilikatu behar. Probatu. Azken frogaren barkatu. Lehengoazteko frogaren ondoren 9 zentimetro mugitu zait bitetza. Begiratu nolako zutabea Bai, badakit, ikusi dut. Esku batekin iten alda. Zuk probatu behintzat. Baina izorratu egiten hau froga bat jartzea, jakina gainean egon dezin izango dudala egin. Zenak duzue? Ridikulo egitea? Hori da zuk uste duzuna. Ridikulo egitea? Gaina, hori nahi baduzuen. Eta errebeketak izan. Nahi baduzue, paiasoren egiten hasiko naiz hemen. Ez duzu zerratikan zintzilikatu behar. Ez da zintzilikatzea kontua. Ez da hori. Entzun dugu ja, Manu. Zu zer diozu? Bueno, saiateko gala. Izan zen un esperientzu txarra hor Kolombian, gantxoren kontorrekin, baina. Bai, bueno. Saiateko iru. Bueno, ba, sorte hon, eta onenak ira horrezala. Ados, oron jango zareta aldatzea, segi Alex Aruntz. Bueno, Manu, aitzakiarik ez, protestatzen oso ona zera, baina ingozu seguro. Ez. Segi, bai? Bai, egiten alegin duko naizela ez da dudaik. Horretean, alegin dute egin, beti zabiltzate, beti kexa eta gero gauztak egiten dituzu. Txostena irakurri duzu? Ez da zaila. Zuzendariek ikusi dute, Venga. Aldatu eta Ni aldatuta nago, nahi baduzu oraintxe hasiko nau. Urteatzen. Mundua Manuren kontra. Oraintxe pres nago azteko. Aldatu eta torri. Aldatu eta torri. Enaiz aldatu behar. Venga, Maialen, ba! Taldeka pentsatuz, taldeka pentsatuz. Laizter, erritmoa aldaketan mango dut. Aldutena jarraitu. Bestela, gabe, nola gestionatzen duzue. Gorrilla, venga. Mira, gorrilla, Ricardo. Lotu leike. Nire zu lotxia? Ondo da, Baino idea, 3 kilo gehitxu edo, horiten da, Urrengo astan gehiago. Venga. Seguro baiet. Kilometro terdi bat. Venga, hombre, venga. Urdinak, gorrilla están jodidos, aprobetxatu berezu hori, venga. Venga, fuerte, va. Ondi dozu, atxatu gabe, Urdinak, va, punto bat. Ibaira goaz, ja, Laizter, venga. Ez galdu tartea hoi. 6 minutu, venga, 6 minutu sufritzen, venga, 6 minutu. Venga, Gorrizek! Jarraitu niri, jarraitu. Askatu nahi zu eta jarraitu niri. Manu hortxe da hortxe aurrean. Baina... Gorrilla, venga! Recuperatu, Aitor. Horro bai, zuta agar. Gorri, va! Oinez ezin da! No pares. Sí, nirekin batera. Karrekin, Aitor, karrekin.
¿dónde? Amerikan! Ezkenetik, argi, gorrilla! Ba! Alda bera, erregaraino. Bera, ba, kontu zuen jetxiera, Justo zulu da, ¡Apa, equipo! ¡Venga, venga! ¡Venga, Moito! ¡Venga, Askar! ¡Venga! Venga, gorria! ¡Equipo, venga, venga! Taldelanean! Gorriak elkarri lagundu, venga! ¡Venga, dale, Mateo! Venga, gorriak! Azken eritzate, Bai, arire, ba! Akortu harri artean, harri artean. Azkena iritsi arte ez dugu hasiko! ¡Dale, Mateo! ¡Venga, venga, venga! A ber, Isma, lagundu taldekideek! Ez du balio ezertarako lehendabiziko izatea! Lagundu! Ba, arire! Lagundu azkenak! Venga, laguntzen horrori, venga, Aitor, raupa! Azkena ematen du denbora, azkena! Kapitaia eritzate! Lasai, azkenak ematen du denbora! ¡Venga, Gorrocha! ¡Hostia! ¡Venga, Sabor, venga! Venga, gorriak! Askar! Aitor! Venga, gorriak, venga! Venga, danak, lagundu elkarri! Eta orduan zuek saretik igo beharko zeate, pinkulatuta une oro, beti pinkulatuta bestela konparatu ingo gaituzte. Urbidekin jarri, venga, ba! Venga, gora! ¡Venga! ¡Vale, Capi! ¡Venga, dale! ¡Dale! ¡Aurea, aurea! ¡Ahora está! Horror! Manu, beiratu! Guaze, Manu, guaze! Venga, Alex, venga! Venga, Manu, lasai! Ondo behitu! Manu, beiratu guaze hor! Etorri, Manu! Manu, etorri! Horria! Manu, beto aldera, Beiratu dituzu! Manu, lasai! Venga, Manu, ondo! Iago beta, ikeri hozle! ¡Apale, lasai! ¡Venga, cuídate, venga! ¡Venga, Alex! ¡Alex! ¡Alex! ¡Ay, hostia! ¡Venga, bai! Hostia, me cago en Dios! Egoezina! Bate baten egon bideu, Manu! Bai, ba! Manu! Buseatu eskinetik! Ai, agortu dut! Manu, tira, entzun gauza da bakarri! Gauza da bakarri! Venga, Manu, ba! Izkin baten egon diago izaten, nukoan beste iket! Manu, ezpelago dagoela! Arutza egon behar du! Venga, Manu, animo ba! Hostia! Alexek ezin du! Zuk indar gehiak hartu, ba! ¡Venga, Alex! ¡Hazte la masa! ¡Otra! Manu! Eskuarra hortan edo eskuarra hortan! Bietako baten egon behar du! Ez teu ikusi! Bai, esaten nabil, baina ez dut hori egiten! Eskuarra hortan edo eskuarra! Hortaren esaldia, etxaiari ez da urrik ere, bakarrika konfiatu hobetu txema dute. Ate zuko. Horta daigea! Manu! Kaso, Alex, kaso! Baina, giratu ditu. A ber, zuloan, jau, hijo. Sartu ondo zuloan! ¡Ondo, Alex! ¡Ordenia! ¡Ahora! ¡Vale! Nator baina gizona baina. Leokan ez, Manu.
vinkulatuta. Manu, entzun mozu pixka da mesedez. Manu, entzun! Manu, ez egiteko ez dizula esango! Manu, zutabetik, zutabera, esan dizut ezagizte mataldi. Zutabetik, zuloan! Bilatu ere ez etorri hona baina. Zuloan berriro, zuloan! Zudakatu ere soka hor. Atopatu, bilatu, itengo denbora galtzen. Ez zuek sartu karte zaidetie. Manu, zutabetik, zutabera, esan dizut ezagizte mataldi. Zutabetik, zutabera. Baja! Alex! Soka ezin da erabili, soka ez! Ei! Soka ez! Métete ahí, métete. Fuera! Gazteuzia esatete, soka! Soka entuak, gazteuzia esatezue! Bakar! Izan bai geni. Bez, ez que esan dut. Bueno, ya está, Manu lortu du. Esan indotzen, zuloan dagoela. Venga, va, Manu, va! Guaze, joko ez da bilabatuta guaini, venga, va! Venga, ari da kriston denbora pila galtzen. Lehenbiziko soka bilatzen, orain oin koropilori askatzen. Manu, venga, va, Manu, va! Venga, Manu, venga! Arrimen, llega, venga, Hori dezamor! Venga, Itziar, venga, Txoin gorriak, txoin pixkat, txoin, Manu gora, gorrik lasai, Ondo urdinak, aurrera. Venga, Manu. Venga. Hola, venga, beste bita, aldao. Segi, venga. Venga, Manu. Venga. Hola, venga, beste bita, aldao. Venga. Urdinak, gauza proban, irabazleak, zorionak. Gorrik, kasu honetan galdu duzu, bale? Manu, bakatu! Manu, venga, ez dau, ya! Manu, bera! Marro, tío! Lortu! Hasieratik esan diogu, zuloan sartu, baina sartu eskua, sartu osorik. Lasai serio baina, lasai bestik aurra doi. Lasai! Alex! Champion! Azerroa gogu, azaila gol! Hola, beirate jateta. Manu nare zutzaban? Manu nare zutzaban? Joder, la hostia. Listo. Isilik egon, verdad? Claro. Guretzat hobeto. Alexin sartu barru ego. Nik bai ikusten dut. Zeze, zuloa luzea da, baina atzekaldean olaseon sartuta. Baina sartu naiz, ez dut ikusi, Lehenengo aldiz horrea bializteu, baina esan ez dutze hola horren atintzea. zegoen, Baina- eta bueno, baina gero, hostia, ez dago beste lekurik. Hasieratik kantzik esan du horta horren artian, ez? Bai, a ber. Baina arkitzez duzunean, astezea beste gauzak egiten. Alezin topau dauen lokuan dago. Bai, Kasuan. orduan ja, mendikan atea, Bat esan induzko guri. Karo, horregaitik ongara hori. danak zaude hitz egiten.
hor kriston soinua dago. Beak ere hitz egiten, zen nahi duzu, lo siento. Hobe egin dezakeenak egin dezala. Aldanean, jota zua. Oitek, orain berdi. Gile urdina, ai, apote. Horra indarra, ametxea. Hostia, Ondo egin dezu, Ezea gelditu momentu bat ez. Kristons, Ondo, junaz, Aurrera, eskerrik asko guztixei. Hostia, baina, junaz. Eskerrik asko, hile etorri eza. Zeu egin dezu, Nik zeu indek egin eta. dezu. Zein dide, bizkarren hartuta ekarri aldide. Ez, baina, hostia. Nik indek, gaben dio. Bai, hostia. Otra. Berarekin bate aurkitu izan banu, igotzen gea beak, baina ordu erdi lehenago, ze hor pasatu ordu erdian gantzatzeko. Gaben dio, zoanek pizka bakarri zan. Jode, Garpio puta seme horren, fantasma. Gabela, hostia. Ze ondo. Bai. Esan dugune. Aizkande, zikia botatzen Eta toma! Ez dakit, organizazioak izkutatu duen, edo beste baten batek izkutatu duen, baina izkutatuta zegoen eta barruraino joan behar zinean. Eta naiz gai izan, pentsatzeko hori horrelako gaiztakeriarekin egon zitekenik. Gaur, sekaeroa, putizak horiek. Sekaero eta hola hartia. Hala, hartzak urbinik gatu Igual pizkat horitxu hongo da taparrakin, baina ez da zerbezia beste bat izan da. Nik ez dela jo esan dula, osea, bizean tartik edola, bestela esan honean junai horre harri emote. Ba, hori esan berkitzaiari. Jo, esan desan egin dira. Manu, isiltzea bai. A ber, isiltzeko ja, ez zitzen dugu batean ari, Manu, zulora. Zulora. Motozen agora, isildu, dano batera entzun. Isiltzen bada, ez duzu entzungo, ez dakiu zer esagun, ez gai zer esaten. Irun eskakin baino beto hau irabaztia da. Bai. Hostia, boa. Paradise, Klimas total. Klimanjaro. Azkar! Venga! Venga, talde urdina, etorri. Venga, bixi. Hori piura, gorrotxarena. Hile tintatu bat. Melena urdina. Gaur gustora, ez? Gaur pozik. Jarri bengo, beste, duelua, konkistadorrekoa, mekaben dio. Bueno, jarri ordenak. Bueno, venga, talde gorria, etorri mesedez, alik eta azkarren. Ara dai. Venga, sartu, venga. Bueno, bihar den bezala azteko. Talde urdina, zorionak! Gaur garaipena zuela! Hori hortik politia, hori irribarrata, konten, Konten, Esate, ja, te amaia, guain Kolombia, la hostia, beste, duelo puta semegu egitea berriro egingo. Hemen ere kostata gantxo erekin, Ez da izan bat aldiz bota duzu, baina ederki kostata gaina. Zer bat aldiz? Amarretik gora etzakila kontatzen da, kontua galdu ja. Eta pentsatu duzuen ospatxe ere, nik hau izin lortuko berriz ere etxera voltatu barko dut, hau lortu gabe edo. Bai, etorri zeskia, hango fantasmak etorri zeskia, eta ikusten in Manu hortze bilela bueltaka, eta esaten venga, beste aukeratxo bazaka. Tapa eta nada, eta la hostia, guen bakarregan falta zaiak hau etorri, aurreneko engantzatu, eta... Bigarrenean egin diat. Bigarrenean. Bai, baina bitartean ez dakit horre biltzen buzeatzen, ez dakit horre bengo arrainak ikusten, ez dakit zebiltzen, baina... Egun pasa. Hala ere ez duk ez duzu gaur irabazi. Ez da zugatik izan. Lehen galden zugatik galdu zenukten. Kasualidadia, zehazionetan... Mourinho egin da bezola? Ez dakit. Katzei genen entrena hori ez dut eta irazei genen delantero. Nik badakit gakuan nun izan duen gaurkoan. Eta da, zerbait fetitxe dagoazetela. Eta da, gorratxaren ne urdina! Dios, ja, alduz aurren dira irabazita, ja! Hori ja da, premeditado, ja. Hori kresta ez da, baina... Bizkat urdin turkesa, baina, hor badau, krastio, nola da horre, badola, ez? Krastio, baina, hori da zure obra hortzen dago. Ez dakit zer egin nahi zenuen, baina lortu duzu hori. Bai. Gorratxasti. Bueno, zoza lehenko, baina, bueno, balixo da probia irabazteko eta horrekin geratzen gaz. Oira. Alaxea importantia. Indarra mondigu. Bueno, Sodupe, gaur parre batzu bota dituz, ezta? Eta ere gehiago konten izan da, bestaldean hor dagoen eta nork galdu duen. Gustua. Gustua galdu zea. Iritsiko zaie kontrakoa berriro ere. Bueno, gaizkasi zen, baina eta hola portatuta beake irentzi beharko dituzte. Bai. Ze guk errespetatzen ibili gea lehen segundotik. Eta hauek ez? Gaur ez pentsat? Zeba. Gainea ze, ukatu egin behar duk? Adarra jotzen ibilia izela. Bueno, sí. Ez aiz ibilia adarra jotzen? Barkatu, ez aiz ibilia adarra jotzen? Ez. Orduan gezurrak, adarra jotzeaz gain gezurrak ezateituk. Hala, iritzako. Hala, ibilia jarraitu ahi horretan. Ez errezta pasa. Joder, ematen du baiet. Pasako da.
Zeba? Zago dalako lasai! Bona, etor, bera ez du esan nahi, ze pasada ba? Aioan han bile, eta esatzua ni humore pixka ipintzeko, venga Manu, bilako eta lasai, ez teizer ez, sin más. Da hori hola hasiek eskukin, da etxea zet, eta... Bai, hola, desprezio egin edo, bai. Bueno, Ez da horregatik bakarrik izan. Ez Bueno. dira hoien nire keinuak izaten. Bueno, Manu, lehenengo bai ondo, baina gaur zer nahi zuzatia? Oso gaizki. Desastre total. Ze pasa zaizu ba? Begiratu dudala eta ez dudala ikusian barruan, iskutatu bat zegolako alde batean. Bai, Osea, baina... Julian, ez dut ikusi, ez esatean iluso. Ni zulora joan naiz, begiratu dut, sartu egin naiz, ez dut ikusi, eta erotu egin naiz. Zer diozu, turismo egiten? Horre ia Narnia edo zer topetan dagoen horko atea edo handik. Baina nik entzun dut, eta gaina zuen agotik, begiratu ezazu zuloan, ez da egizen bat aldiz. Eta sartu, eta esan nahi sartu. Sartu da, Baina zuloa, hor tzegon. Bai. Baina eske bili da, antxe ematen zuen, ez dakit, hotel free, antxe baino bat hartzen Bai, lasai herrian, bai. hortxe putzu osoan. Besoa gaizki nuelako, bezala igerian falta hasi zaio zen largoak txargoia egiten eta alde batean eta txampaina. bestea. Zauri ematen zuen. Bai, ja. Aiora, hemen barre baino zu zer ikusten zaitut. Kriston amorrua. Bai, amorrua, ze azkenen guk ezin izan dugu ezerri. Eta, Ezin genion lagundu, kanpotik esaten genion behiratu zuloa, baina azkenen berak ez duen entzuten uraren soinuekin guztiokin deno jukata. entzun nahi. Bueno, nahi eta egin du. azkenen erotu hombre, da, dudik ez. guztion oiukin erotu da bea. Isma, zuekin hasi dira, korrika ez dakit zer, honek ere zeo zer esan du bere besoan lesioan, ez dakit hasieratik Esan ja... dut, ez, frogatu dut eta txostena ekarri dut, ez? Baina, ondo. Baina, Baina, bueno, garbi dakat, eta deno izaten zen bezala. Minarekin, lolako probetan, bi gauza egin behar dira. Isildu eta jan. Besterik ez. Bai zurekideen aurrean, baita beste taldeen aurrean. Orduan, zu kapitaina bezala, kapitaina bezala, azten bazarte minarekin, beste ez dingute. Nik uste dut frogatzen egin dela zer esan, Isma, baina egin indau. Ez duzu, egin duzue. Baina bat, negarra egiten, ez da, bestia ez dakize, benda edo ez dakit, aitzakirik gabe. Olako probetan, eta nire ustetan, zure jarrea da, oporretan zabetela, edo joku bat bezala, niretzako ez da joku bat. Eta olako probetan, miek ez daude. Ez dut uste frogan zehar kejatu naizenik momentu bakarrean ere, naiz eta puta pasaditun pareta igotzen, ze eutxi egin behar izan diot beso honekin bicepsa daukadan moduan. burun daukazoia lesioa, eta ari zea Ez buruan ez, besoan daukal lesioa. Baina eta buruan bai. Ez besoan. A ber, Burukoa betidanik izan du. Ez, baina ari zarela burua jaten. Nahi burua jatan ari zela zure beste remediorik ez dago, bi egun daramaldo egin gabe, keskatu baera bat jarraitu ahal izango dudan, ala ez? Zer egin behar dut? Moztu ala utzi. Barrea, zer diozu? Zuk ere sufritu duzu gaur? Bai. Eta ez duzan morerik eman, eta iritsi zea bintzat horre sarera. Hombre, kono, egin behar da, lertu urte. Hoi da. Eta eskerrak, negan zeudela tiraka, porque si no me da un chungo y... Claro, talde lan egin duzu, oso ondo. Teresa, zu ere seria. Ni bai. Zer, zure burua arriskuan ikusten zoia, dagoeneko edo zer? Hombre, noski baiet. Impotentzialatzen bateu. Horre onda, azkenen ezin genuen ez errin da. Berak arriskurik ez du. Arriskua hor dago, zuen artean dago arriskua. Bueno, urdinak, irabazleak, hortzen dako zete garaikurra, orduan, nork espatu behar du? Ez dakit, bakarren bat edo talde osorik edo... Gorrotxa eta... Gorrotxa! Hombre, horre, ine fetitxea! Ondo zua! Ondo! Baki pastian azari. Bueno. Bueno, talde urdina, aste honetan, zuen basetxea, ez duzu bizitatuko? Hore ez da hori ditxian, Txekadero. Eta bida hori txekaldea zer gazuten. Kriston amaiketakua, xaka ordua, urda izpikua, gazta. Gazta ez ur berien katua, ez Txekaderoan. Ur berien katua da, hola. Gorratxa, 3 kilo galdu dituzuela dagoeneko. Ondo. Bai. Bueno, ondo. Baina, bertzeo eta zazpere badire galtzeko. Vale. Bueno, venga, segara, eta disfruta eta hon egin. Eskerrik asko! Eta ikusiko du elkar. Eta etxeko lanak egin, Bueno, izte zen etxe berrira, zuen basetxera, eta alik eta horrekin pasa. Venga, arte agur. Pixa baino berua zaudeketa. Baitxaren, seminez bidezaten hemen, venga, onein! Honen ekipo! Txekadero! Edurne, aurreneko hau zuretzako. Eta gero gure partetikan, aber gero olako badaude. Urda izpikua zekaderun egon da. Pentsoin barko dugu nor salbau, A ber, zein doan duelora, zein jarriko duten inmune. Inmune, nik uste argi dagoela zein jarriko guen. Nore esan izan, sonare maian jarriko guen. Azkenengo momentu izingo da, edo nirea, edo berea, batan, azkenean ondo pasetan etorri gara, bai.
zer da hau? Hau da... Zer da hoi? Mantak. Hain, zeu ba? Zer da hoi? Manta bintza dauzke. Ba, manta, zera. Papera, ez? Posti zarreko hotela. Bai, desde luego. Jo, manos a la obra. Hostia, resultado. A ver, manos a la obra etxoen, a ver. Ba, huele fatal, Zer egin nahi dugu eta zer pentsatzen duzu egin ditekela. Niretzagoen hau zer dan. Daukagun erroparekin sartu barrun da manta gainin bota. Gauean kriston hotza egin dezake. Etxoin. A ver, zelo egin gau ba. Lorik gau? Lorik gau. Eta bestea. Otobaiekin abel tapatu. Eta euria egiten badu. Bai, ba, hoi esaten egia. Mantakin tapatu toaiak. Bai, baina mantak kalatiko dira. Baina gure gainean busti ipintzen baitugu, baina kalatuko dira. Indartxu bat, ez? Indartxua, salbau? Zertako. Tako. Kontu nazia behar. Lastrea den pertsona konbeni zaigu gerui. Lastrea eukitzeko beraiek. Boa, zuruiako, Zela komunian. Oso ondo. Bai, ez da? Kiro pare bat galdu ditun, ja. Baitik gehiago, tío. Zua, endorezimbako zinon, zulo ditumbako zian. Joder, zer? Zulo ditu mazu. Ez dut zulo dikin. Ez argaldu, kakaiten galdu. Ez. Hoi, nola deitzen da neska hoi koletarena? Morena? Ez, bestia, bai. Ilegorrila da gana, Bestia juntala lotuta juntana. Nik pentsatzen dut, hoi izango dela nominauta bat. Bueno, Manu, zer esatezu? Zer esaten, dizue. Ba... Ni zapatak aldatzeko dugu agatela, Bai, ni zapatak aldatu eta medikazioa hartu antiinflamatorioak. Haure kartzaizkieten. Bate zozu zantziokenen gaixi hartu ikelata. Jende guztia jugatzen. Nik esatzoat, venga Manu, laste bilago eta lasai eta jota giraude. Ni parentzoat, sin más. Hartuko de. Ni parra guztua india, bai. Ni benetan zango eat, ni izteat gezuri zango. Pixke pikatzeko zantzuan egue. Manu, maizko, gorantzi! Bete-beteta. Manu, limuzu, maizko! Agian ez, Holan barri zetzen badau, danak urdin, Krasti. Kosko bila. Krasti esto, baina gaur irabazigu. Bida moruan, jota zua, jota irabazi arte. Hori ibilera da kegena. Indarrak eta rekuperatu dituzu pixka bat. Arrasongi. Agitz ongi. Hori bastan eraratzen du errela. Nik ezen ere, ni meka bendiuza botatzen erakutzuko zuta. Hortan maixo erra izan dut. Bueno, eta ez da difentzia, joan den hastian galduta, hor buru makur eta atxe sartu, leku hartan, Bueno, ba, gaur, zin barzute, zuek mandautu, bidali. Hori da, gusto. Beraz, bueno, ametxeko zete papera, eta idazteko, orduan, pentsatu ongi, ez dakik zertan oinarrituko zareten. Bat libratzeko, bai, hau da, immunitatea. Immunitatea hori da. Bai, txontxoen, Aleix, lasai. Autografua emateko. Lasai, bueno, nahi amot pintxo bat ematen bai azuri baino. Hori gero likartuko, lasai. Amuxu batekin emango egin. Era bai. Bueno, ba, hartu lasai herri, ez da garbiak gauztuela, ezta? Bai. Seian idatzi bat zuen, bueno, ba, bitan pentsatu bazparez oso garrantzitsua da. Izan dugu elkarren berri, bale? Bale. Disfrutau momentu hau. Agur. Adio. Aupa urdinak ipini jo, aupa urdinak. Blue. Manu, aurkitu alde. Arkitu dek txoka. Daga. Eta oso ondo aldakako bete, Baziruen, ez zuela soka aurkitu nahi, o ez zeukala presaik. Guk ikusten genuen Alex bazi joala aurrea eta, bueno, Alex ataskatu delako, baina ez dakit. Nik Manu nahiko flojo ikusi. Eta gaina esan diogu, behiratu zulon, eta nik uste paso induela pixka gutaz. Eta horrek kondenatu gaitu ze. Eta geho ja abesti aurrera doan moduan, ja beste mugimendu ez. Daga. Manuke pixkate antxe indau dana bota dau, baina ez topentetan egin beste alegin da benik alko ban gehiago egin dutako. Han zulun sartu esan da esan ibilia zulun degula, eta ez bain, kasoik egiten. Era gustora. Nola gustora, disfrutatzen baina. Eta nerekin dantzatzen duena gauza bera. Epa! Azterazko nindo zauz joan jantzaite, batzata, hombre. Ez da gabeste zein izea.
O tú eres más de, si quieres, pechito con pechito y ombligo con ombligo. Eske muti matei nominatzezkioz, gio, imaginatu Manu nominatzitela da haren kontra emarko dugu. Ez da, muti bere nahiko fuerte daude eta... Iepa, kuadrilla! Coño! Bueno. Opari, Agustin! Bajo! Opariren bat edo, betxe, eskut artean. Bueno, mentxe nator. Olentzero modun. Opari batekin. Zatik, Benetako olentzerua. Segiratik, lesakarra zarelako edo zergatik? Izan diteke. Eta olentzero ipatzako zergatik begiratzen. Ez dakit, zeo zer esategatik. Vale, erki. Bueno, zer moz? Utizan. Ondo? Justo gara kanta eta nolentzeron kanta eta hortaz hitz egiten. Bueno, zuek abesten eta Manu dio ez dagoela girurik, ez? Ez dakit zergatik, baina, Julian, nik badakit. baina gogorrago egiten zait. Ba, ez, gaina kontuen izan da, joan duen astean nola ospatu zenuten, gaina zuk esaten zenuen. Bosanaria lehen jotzen duenak, bi aldiz jotzen dut ezak zer, eta bueno, oso alto eta oso kontent, eta bueno, ondo. Eta horrela da. Eta gaur da txamponaren bestaldea. froga egin dute, ahal izan dudan neurrian, iruditzen zait baita egin dudala, baina hankasartze larri bat izan dut. Horretaz itzen dugu, baina nahi torran, txamponeren bestaldia. Zuek hemen pasabar zute gaba, hori garbi dago. Baina animoak eta nola daude. Janire? Ez buru bat goiere borak egun berdela. Hori beti, baina arriskua hortzen dakazute. Bakiu. Arrisku egontxe bada. Bai. Danoko arrisku bat batea bakiegu lagan bidabela, baina bueno. Zuk pentsatu duzu pixka bat gaur induzuna? Jodituta nago, Julian, joditut. Joditute? Bai, benetan. Eske ez gaizki hartu. Zuk beti izaten duzu, dena ematen duzuela, euneko egun, baina kanpotikan ikusi zaitut patxada batekin, batzuk pentsatzen dute ez duela dena eman. Esan dezakete, ala pentsatzen baldin badute. Aziera baten egonaz pentsetan, hau ez da gure froga. Holan, egonaz ja pentsetan, nio. Hau galdingo da. Unaitarran ikusi duzutenean, kapitaina antxe igeriketan, lasai, zenaitarran, lehiatzeko momentuan, zaude, beste jarrera batek ez da, urduri saiatzen zea muitzen, ez da, guk horrela ikusi dugu, baina... Berrutan ibilia berai da, bera, azkein bestian agotzekin da nazta utxin izan da, isiltzeko zaskuta astoskula gazpliketan bez. Baina, ono, ez da, geldi gondala. Eta zu badakizu, edo kapitainak, edo norbaitek entzuten duenian azalpena, badula ardura bikoitza. Orduan oso adi hon bar duzula. Eta nik non begiratu dut lehen da bizi, Julian? Bineski gero ibilizea, ez da non begiratzen. Baina nu begiratu dut lehen da bizi. Bai, biratu bartzen lekuan. Entzun, baina horrek... Baina horrek esan nahi du entzun dudala esan duzuna, ez da? Zertik aldetu zu? Begiratu dudanean, leku guzti horretan, etxe honi aurarik, kanpotik ere lokatza joan dan bezain pronto, lasai asko ikuste zenun etzegoela bertan. Ordu eso, bueno, agian... Ez duzu begiratu, antxe zegoen. Ez, karo, azieran egondala ez da bai da bat, hablan de, igual programakoak ipini hori hor, edo Alex eta zen. Alexek sartu indula igual nahi eta. Alexek errandu ez duela ukitxo, berak hartu dula bat, eta... Bueno, hortan ez dakit. Nik ez dut ikusi behintzat, eta gero bertze kontu bat. Lehiatzen nahi zarete, mina, lesiua, dentaz ahaztu behar dela, eta eurra eman. Eta batzuk pentsatzen aldute... Bai, baina eske aldez aurretik ari zinen ja... Esan behar duzun gidoia? Ez, errealitatea. Baina zu da izorratu, Julian. Frogan ni zerbait eta eskejatu naiz. Ez, aldez aurretik. Ai bala, hostia. Baina eske zer duzu... Eta azken miniko duzu. Azken demora bukatu dalako, miniko duzu, igoko duzu. Ez dakiz zer, nire kontra... Kejatzez banaiz esango duzu, etzen nun ezer izango zen. Total etzea kejatzen... Bira larrea. Larreak gaur zenbat sufritu du. Ismarekin korrika, eta iritsi zea. Ez duz ondo pasa. Eta ez da kejatu? No, txon, a ber, utzi beren hitz egiten, a ber. Hostia, eske... Kutro jorran ibiltzea gustatzen zaizu. Jode! Induzula, bintzat, sufrituta eta lagunduta, baina bukaina taka, eurra ematen. No, ibino nahi esker, gozera zin nun. Bai, baina, bueno, saiatu zara bintzat eta lortu ere, bai. Eterren azkenean kapitaina dela, eta da... Eta nik ez dut egin... Lantzaren punta nola bitxateko. Eta nik ez dut egin... Jarri duzu benda, zauria bino lehenago. Egitan... Eskoria da gertatu dena. Eske azkenean, gaizki erantzungo zaitu. Kontua, irabestan denean dena oso ondo. Baina gero galtzeko arriskoa beti badago, eta gaur tokatu zaizue. Bakizue, guztiek ez duzutela jarraituko lehi honetan. Kapitainak bai, eta zueteko batek ere bai. Badakizunik beti eskatu dudala gainera, kapitainak ere parte hartu izatea hontan. Eta gian bakarren batek izango zuen baizu nominatzeko edo... Eta normala iruditzen zaitu horrela baldin bada. Libre zaude. Baina gustora. Libre zaude. Bueno, talde irabazleak badakizue, amaikatakoan, gustura, ez duten dena bukatu, ez dakit edaria bai, mino janaria ez litzat, eta oso konten joan di etxera. Joango ez dira. Eta joan aurretik, noski, pentsatu dute, eta talde urdinari esker, aste honetan libratuko den lehiakidea izango da,
Larrea. Beraz, Larrea, mentxa dago zure izena, eta zer, ikusten zaituzte ahul edo zerratik izango te? Ahora naizelako, y así luego me dan por culo bien. Ah, bai, ezta? Hombre. Osa, nahi egotezu hemen mantentu, ahulena zarelakoan edo. Bai. Hori uste dute. Bai, nik bai. Zuk ere bai? Bai. Ino buelta emateko? Bai. Gogoa eta behintzat jarrerat izango duzu behintzat, ez? Bai. Bai. Hemen gauzak ondo inezkero, hobekuntza nabarituko duzue. Eta sufrituta, landu behar da, eta euskalo. Interes handia jarri behar da, eta nik uste dut orokorrean jartzen dela, baina kaso batzuetan oraindik eta gehiago ez egin behar da. Eta zuen kasuan, bakizue, Manu ezin duzute izendatu, igual, bakarren bat igual hori nahi. Edo ganak agian. Edo ganak nahi sartuko hortan, orduan, bera libre eta Larrea libre. Eta orduan, zuen artean, jarri izen bat, idatzi eta san zergatikan izendatzen duzuen persona hori. Bale? Gau on pasa, aleketa hobekien, hortzen dakauzute erreka, arrantza itiko, nahi bazue, suari indaiteke. Joan gaitezke, errekara? Errekara, nio, hori da topia. Bale? Alerta, ondo da. Ongi izan, Animo! Berdin. Eta honen dizula faila eta meriendak. Zalantzarekan ez izan. Sakain pentsatu. Sostien Ez que pentsatu zer. Arri horriak. Sorteo. Sorteo zite bazu... Que bana... Ez. Sorteo ez da bingo. Hemen bakoitza beria pentsatia eta porku. Disimulo ezin behar da. Teresa eta biokitzen dugu, baina Larrea eta Janirekin ez. Nik zehozek konbetatu Janirekin. Eta nik uste neskak zehozer hitzen behar dugula gure artean. Ze bestela arriskoan gaude. Zuek zehozer pentsatu behar dugu, Baina pentsa ondo. Gure artean. Ezakit. Nominatu bat indarria, no? Zerenak bati. Eske pentsa. Guk nominatzen dugu mutil bat. Eta duelo, eta Manuk bidaltzen beste mutil bat duelora. Mutil bat neska baten kontra duelon, baina neska badaiatxea fijo. Bai. Fijo ez zebidatu behar dugu. Taldean honea, honea burunetze sartzen, nominatzean norbait nahi gaur launtzen ontzaitena. Suertzi jazu? Osa, nahi laundu baten pertsona batzu nik ez diet nominatuko, no me sale. Osa, no me sale de ez dit horitzen, ez esketzei burun sartzen. Azken taldeko guztik saiatu geha, osea, denak ondo ematen. Bueno, baina baten batek ez peizu eskoa bota... Nik zu lagundu zaitut, baina eske Larrei lagundu dute beste bik. Azkenen guztik onga laguntzen. Nik guztiok lagundu dute. Teresa, Ibai eta nik bai. zuk lagundu zaitugu. Eta Ismak ere. Hon lagundu dute Xabik eta... Nik guztik. Denak onga laguntzen. Azte honetan da pasa den hastean. Nik Eta ze pentsa duzu. Ba, ez da hit. Ja, baina Manuk ez du biratuko du taldean eronerako. Claro. Eta Manu bidaliko duna neska bat izango da, supongo. Ja. Eta Manuk zehozer pentsatu zu? Zer? Zein nominau? Ez que, benetan galduta nago. Ja, baina zehozer, osea, bakizu fuerten bat o aulen bat nominatu? Baukazuz ideian bat pentsatua? Ez que... Zenbat ahul daude? Nik bakarrik. Hori da problemarik handiena. Estrategia, pentsatu, gure neskak erabaki berdina hartu eta elkarrekin juten, saiatuko gea. Neskak aurrea jarraitzeko pentsa dugu gure artean ez nominatzea eta mutil bat nominatzea. Hori. Ekipoko muteltxuen ikustotelako. Gogor ikusten dut, beha talde lanean ez tot ikusten hain besteak dauz bestearen ardureagaz, eta bera ikustu eta portzu bet bakarka doala. Ja nire nominatzet, porque Larrea ezin dalako nominau. Beste programa batzutan datea alako, eta hemen dauden nahi aukera gehi emateko. Oso fuerte ikuste jut,
etzai bate gustagarri egiten ze bea izan da lehenengo pertsona launtzen ondana gaurko proban. Eta enuke nominatu nahi pertsona bat nahi laundu ditena, baino aldanengo dela. Ni ez dakizan ningot, zera ningo zuelo? Barrun. Bai? Hombre, a la fresquilla, bakizu. Han ere ustez kriston bera ingo dau, kriston bitxoak egungo dire, hemen airean, ipirinko naz. Tranquil, bakarrik. Sartuko gara ez da sartzen, bat, bi, 3, 4, 5, 6... Batzuk barruan eta beste batzuk kanporik joia. Bai. Baina ikuste kanponotza pasako dula. Despedida gabizeten. Venga. Despeditzen? Bai. Boloin. Originala. Hor barru, zeberu ito bat. Lehenengo koaia, Lehenengo koaia mentoia. Hor barru ezin da, guantak izton humedadia, betik gara. Hala, gero ikusi gabe, urrungo gunean, abertzen betan baitu guzen hemen. Isma, venga, ahora la hostia, venga. Cae, ya concurso de pedo estaban amaitugu, ya galduin duzue. Concurso, Joder. No, eguna baina luzeagoa izan da. Bai. Hauan, nehintzat oso luzia, Ordurari gabe ez dakit Begiri eta iluna. Eta Orkesta Mondragon egon da? Bai. Bai, ez da. Baina, hemen duten. Potente. Cabe, tío. Un poco más y te traga. Auro gatu nintzen dotan. Eta gu kantetan. Bai, tio, abesten zineten, eta... No sé, de repente, tio, gatu nintzen seko. Gaina manu zegoen onduan, tio. Super tranquilizante. Hain ondo abesten du Manu baiet. Bai, tio, Lasai. eta seka de repente, tio, eta gero... Labian ez dakin nor, bota du kriston puskerra, eta esnatu naiz. Hoi goizan izan da, Goizan izan da, Manu. Goizia, oso gaian zala. Pues, haitu dut puskerroi. Eta, beratu dut ora, eta vuelta, mana. Aninde eta amets orain, zenen nagoela nire etxeko hobean, Zatu zi baira? Tú como nuda, ¿está? Como una rosa. A ber, bisita dugula. Kaixo, egunon. Egunon, bai. Bueno, korrika ez dakit baina solas behintzat iduntzu, Dio. Bai. Zein duzu, hemen lo? Batzuk hemen da bestatu barrun, leku intimoa nahi zuela bilak. Bai, bilo gorze kutxarita. Zu norekin? Kutxarilla. Xeletaki. Xabi. Guazen, batorren erekin eta Espero, itzen jendu, bale? Isma. Bueno, Isma, hemen daude zure pupiluak edo, zure ikasleak. Bai, egunon, denoi, ez dakiz zenbuzko gaua pasa zuen. Bai, gustura? Hainbestian. Gustura ez. Lucia. Ibai, zeba, gustura ez, zeba? Ze bueltak ematen buruari edo? Bueltak da ez geneukan koltsoirik, ez afaririk, ez ezer. Bueno, claro, Eta ezetasun handia lurretik ilotzen zaizuna, eta gorputzerako logikoa denez ez da erosoena. Bueno, gau txarra eta badakizu zergatik izan duzen. Manu, jarraitu duzu ez dakit buruari bueltak ematen edo? Bai, argi dago. Eta beraiekin itzen duzu zeu zer edo? Bai, besterik ez dugu hitz egin eta hitz egin. Eta, onartzen duzu dena, beraiek zer dioten edo... Nik lehen segunduan onartu nun nire akatza izan zela, ez da? Isma, zer nolako irakurketa dintzen nuen? Nire aldetik bi gauza oso garbi ditut. Azkenin zuetzako programa bat izango da, reality bat, telebistako programa bat, nintzako da lasterketa bat. Eta kirolen mailan nahiko emaitzak askarra dira. Ez Manu bakarrik, Manu bereziki, baita taldea, nire uste zaudela pixka bat, patxa hondiz, parra egiten, ondo pasatzen, eta nintzako lehiakita izateko nahiko jarrera ez egokia eta nahiko erosoa. Orduan, proba eta gero, batzuk baino hartzen, parra egiten, orduan ez dakit. Olako jarrera benetan nik ez dut ulertzen. Eta inbituz izateko,
Eta aldatu behar dezue asko burua. Zer nire helburua ez da programa bat irabaztea, nire helburua da karrera irabaztea. Bale, jijarra ontziala, bale, baina zengo deune harra. Agarraz dakit, baina seriotasun bat. Kezka, Kezka, bai, jode ez ez. Kezka barruz, gabian, aber zema buru bueltak. Irribarre atara taldea aurrera segitakoz. Bueno, guain arte izan bat barre edo indu zuen, baina izendapenak. Atzoko atxalde izan zenuten hemen izenak eta jartzeko. Eta, bueno, ikur ezagun. Zoi esker bat arriskoen izango da. Bueno, lehendabiziko izendapena Teresarentzat. Bigarren nominazio hau, diferentia, ezberdina. Kasu honetan, Ismarentzat. Ismak bat eta Teresak bertze bat. Hirugarren ere, diferentia. Bere lehendabiziko botua edo izendapena, norentzat eta Janirentzat. Irekin, irekin. Janirek botu bat, Teresak bat eta Ismak bertze bat. Bueno, batek hartuko du bere bigarren botua. Izango da Teresa. Orduan, Teresa aurretik, bi izendapen, Janirek bat eta Ismak bertze bat. Bueno, arrazoiak esan bardia, ez idatzi. Sin más, ekipoko ahulena ikusten dudalako. Eta, bueno, izena, Janire. Janire bi, Teresa bi, Isma bat. Bueno, badiru hemen partio badola, ze Isma, zure bigarren izendapena. 3 lehiakide eta 3 bi eta bi. Bueno, boto desberdina. Bere lehendabiziko izendapena Ibairentzat. Eta hau, azken izendapena. Erabakitzen alduala ez. Eta bai, erabaki behar du. Daukagula lehendabiziko duelista. Eta izango da, neska bat. Beraz Isma, libre, Ibai, libre. Janire eta Teresen artean dago. Nor izango te? Janire. Beraz, hausen izan du da egin dizuten oparia, Janire. Lehendabiziko duelista, beraz, arriskoan zaude. Bai. Pentsatzen zenuen, ez? Bai. Horre, batek edatzi du, taldean ahulena ikusten dudalako. Hala altzea. Ahulena seguz zentzutan. Atzo bertan proban ikusi zan, korrikanin nabil bati ondo. Eta atzoko proban ingurun izan bali maia nominazio, argi doateako nitzala. Eske argi dakat. Baina beste zentzu batutanen nago horren naula. Atzoko proban barkatu, baina etzen zure errua izan, baiz eta kapitainarena. Orduan, Janire, zu izan duzea izendatua, lehendabiziko duelista, beraz arriskuan. Ja, karo, lehendabiziko duelista, janek bigarren bat ere behar dut. Beraz, ez zaudete libre. Gainontzeko guztik, arriskuan berriz ere. Manu, zuk garbi izango zenuke? Izendatzeko garaian edo... Atzo ere esan nien, seguruna guzti hauetan daramadan urteetan, izendapenik sailenetariko bat aurrean nagoela, ze hor dauden guztiak, izendatu ditezken guztiak, oso maila fisiko ona ematen ari direla iruditzen zait. Orduan, uste duzu zuek izendapena edo emango duzula? Nik eman beharko dudala? Bai, ez. Isma, zuretzat ere ez dara lan erraxa. Ez da erraxa. Eta ia esan, zuk dituzun irizpideak edo kriterio edo desberdinak dira. Eske nire itxia beti izan da berdina eta urdinarekin berdin izan nion. Indartsuak, hasieratik erakutsi behar diguten nola dauden. Orduan, nire izendatua ez da izango zure kriterioen aribida. Orduan, gaurko izendatua, emana esango diot, Jon Txuri. Uste tipo indartsua dela. Nahi ikusi olako duletan nola biltzen den. Uste erakutsi behar dizute, hasieratik, nola gauden. Jontxu, bigarren duelista, nola hartzen duzu? Sorpresa, ez? Sorpresa bai. Ez zenuen espero? Ez da zeatikan nominatzei bet, baina nominao duela zertan merdetan, baina ez naiz da zarrako horregatik, Baina zer ikusten zaitut, ez duzula ulertzen, ez zenuen espero, ez dakizula zer gaitik, esan dizu garbi. Talde grupuan gehien aiten aigeana bat nin naizela, eta raro ditezat. Ni duelo bukauta gero, proba bukauta gero, ni ureta sartu nintzen
Manuri laguntzea, handikan bajaz, ojeizten, ni katxondeu benez nuen hartu, ni mina hartu nuen baino. Bueno, Jontxu, duelista, Janire, duelista, bilok arriskuan, baina ez oinikan lehiatikan kanpo. Baina noski, hirugarren bat ere behar dut. Edo mutila, edo neska, Ibai ze, barrezka, ze ba? Pero benolako. Bueno, zuk atera kontuak, atzo hemen zaudete, zuri esker, beste gauza batzuen artean, zu libre zaude noski, baina bakarren bat zuri eskerrera arriskuan. Ez dakit 20. aldia den, edo 25. errepikatzen azula, gogoan dut, gogoan dut. Ez horrela da, eta ez errepikatzeko. Ez gogoan dut, lasai. Zu bereziki, ni uste Isma bezala, nahiko eroso ikusten zaituztet kamera aurrean, bai kamaratxetikan, baina kirol mailan eta berriro esango de berdina, erakutsi behar zute gehiago. Eta zure bereziki, ez zaitut ezagutzen, personalki, maila bai telebistan, uste dakazu aukera oso ona, inpituz bat izateko, eta kentzeko, ez dakit, leyenda hori, zuena. Beti galtzen desun dueloak edo, aukera oso polita. Nik beti nire 100% ematen ditut. Hortan ez zazula inoiz dudarik izan. Eta orain, 100% eman beharko duzu, baina izen bat esaten. Ez orain, hartu, minuto batzuk edo, bueltatu guztiok kanpamentura, hausnarketa egin, eta erabaki hartu. Eta bere ere esan zuzenean, norden hirugarren duelista. Eta behin ja, 3 hortzen zaudetenean, hartu motxilak, laguntzaile bana, eta ikusiko du elkar hor duelin bar dugun leku. Laguntzaile bana? Bai. Animo. Venga, ondizan. Venga, aio. Aurra ingo dut. Badakit urduri zaudela? Ez nahi bat, zula saio, Bea, demostratzi nahi baldin mau, noaino aiatzen naizen, ni uste badakatela asko demostratzeko, lakutzingo jau, ze forma fizikotan gara. Ni zako izin de Kriston sorpresa. Estoy. Ni nauen espero. Hori. Espero bera. Hombre. Ni nauen espero, Jontxu elegituta. Ni espero nauen nire burue. Nik lehen da biziko egunetik esaten ari naiz. Serio, gimnasiora joaten garenean, isilik. Ez, barkatu. Utzi da zubu, Isma, baina utzi da zubu bukatzen. Baina hitz egiteko eskubidea izango dut, ez, Isma? Eta nik badakit hori ez dela gustatzen, eta horregatik agindua, eta akol, eta nik ematen dizuedan aholku bat da. Hor, momentuen, ni bera usteot Isma dauela erratute, zeni. Probetan, no, serio, que quiere que me vea triste, edo serio, barkatu, ena zolangokoa. Ni dekot, barrutik eta barrutik eroangot, eta holan egongo naz. Lo que no, es que ez tote zebez lortzean, egotarren holan. Ero, oin nauen momentuen. Eskori da kabretan dozena. Ano? Baina nola berari ez zaion gustatzen, kortatu inbertzea pixka bat. Ez, enaz kortatuko que me nomine eta... Baina taldeari ez diozu mesederek egiten horrekin. Ez que todo lo contrario. Ez, egiten. Oreka bat mantentzen alegin du berzea, Isma. Isma, baina oreka bat mantentzen alegin du berzea, bestela kalte egingo digo? Ez, Manu, que ez, tío, que... Ya eko azogeta 6 urte, eta no he empezado a cambiar izaerea beste adinotelako. Ez que no haiten hori, tío, ni holan guanaz, eta frogetan egurre mongotxe eta jazta. Holan izingo da. Sinceramente pentsatzen nuen Isma izatu guztiola, pues esan du lako ez diolako grazia egiten parraitea. Eta nik esan duen irizpidea izango zela, eta esan duen erakusteko beak, izan da, Logikoa dela be bai, Bai, baina erakusteko danak erakutsi berdeu hemen. Zalantza Isma eta Teresaren artean daukat, baina iruditzen zait agian froga orekatuagoa izan ditekela. Igual bera bat nahastuta nago, baina froga orekatuagoa izan ditekela Teresa aukeratuta. Izora arte, baina, bueno. Taldeko debien entarikoa deni naiz, orduan beste zerinik ez dau. Zene jarri behar diozu fuerte matei? Zea, peligroan. Nor nahi duzuen zuen laguntzaile izatea? Nik ez hartuko fuerte, nik Ismailena komentatu jot. Nik ikustet behar ez esperientziagatik, sino positibo nik izton pila transmititzei. Eta ni nahiko nuke, transmititu en plan de seguridadia. Eta Isma aukeratuko nuke pareja bezala. Burua erabili beharko dugu. Ze nik bakit jartze baiate guantxe de repente 8 kilometro korriken, venga... Nik aiora aukeratu jat. Tope hostie, hau patos. Bakiten amagu lan ere gatikan da horretik aukeratu jat. Xelekin jugu naiz. Beha nahi bali mau. Kago. Bai.
Ni niri ematen baldin maet, ondo ertetzen baldin zaizkit gauzak, ustet errez irabaziko duela. Tanu lehiu, duen lui. Onena, benetan, Venga, suerte. Bai. Hala, aio ekipo. Historia, Venga, grate. Manoa, Zela, hostia, dik proba hori. Duelistak, laguntzaileak, etorri, alik eta azkarren. Venga, bakoitza bere bikotarekin. Bueno, zer, soka batzuk hor airian eta... Pixo asko eman berdala horrea gora. Bueno, hori gero azalduko dizuet. Lehenbiziko, bueno, Teresa, Manuk izendatu zaitu. Eta, zeraitik edo? Taldeko aulena edo, aulenetarikoa ni naizelako. Eta hori berak dio? Zunetan aulena, izan da parekatute goteko duelu parekatute. Parekatute? Pero bai, ainoa. A ber, Manuk esan du kontua da, bialtze bazun beste oso fuerte ikusten, fisikoki oso fuerte ikusten pertsona bat, desabantaia izango zala nintzako. Esan du parekatuta egoteko duelua bialtze zula Teresa. Zezuk bera haul ikusten duzu, Isma? Lehen esan duzu, hori da, ez duzuela ikusten haulena du, ez? Eko probakonak. Ez ja nire ez dara, denoi, baina erakusteko adibidez, badakit Jontxu ez dago ados nirekin, baina bai indartsuak eta erakusteko... Buelta mandiot, proba da. Bai? Mandi duzu buelta, erakutsi barri duzu zeo zer? A ber nola ikusten hau, fizikamente. Hoi ikusten nahi baldin ni dana emango dela. Bale, duelistak ametxe ditugu, laguntzaileak ere bai, 3 bikote, 6 lagun. Eta orain bai, tirolina izango da gaurko protagonista. Jontxo, zure buruarengan konfiantza doze, zuk karga, indarra duzu nio karga ere bai. Karga hondi, ni 85 kilo naiz. Bai, 85 kilo? Bai, hoi emateit, keska pizka. Tirolina beraka bai. Beraka bai. Baina beraka gizu kakak ere ikin du laskar, Gora ez dakit nola itean, ez dakit. Nik besotan indazputa egizu, honek bidatzen beso dazken. Baina karga ere, nik pixure gutxi gauketa horiek da, baina, a ber. Bueno, eta Janire? Tirolinaik ez? Honea ni prepatu gabe, etorri nahi? Prepatzeko asmoakin etorri nahiz honea? Bueno, 80 metroko tirolina. Bueno, indarrateko deu, nun batetik anateko alasai. Bueno, esan bezala, txintxarria lehen jotzen dunak, irabaziko du eta lehian jarraitu. Bigarrenak, ez du irabaziko, baina lehian jarraituko du ere. Eta hirugarrenak hartu barko du etxarako bidea. Tirolina bat, ez da erraxa, baina igual duela bat izatiko eta jente potentik igual erraxiegi. Bueno, zailtasun txiki bat jarriko dugu. Ados? Que malo! Sorpresita! Kilikan, eman behar, tipo bat? Ez, lasai, esango dizuet, irtera ematerakoan, guztio joan zerreteko rika, etxola erori bateaino. Han, 3 lasto daude, eta 3 kolore. Bikote bakoitzak izango zute kolore bat. Zuek urdina, zuek morea eta zuek horikia. Orduan, bikote bakoitzak hartu barko du bere koloreko lasto fardori. Eta bion artean, onaino ekarri. Duelista vinkulatuko da, eta bion artean vinkulatu beharko duzu ere lasto fardori. Eta hortan, laguntzaileak ere parte hartzen alduzue. Orduan ja, goruntz txintxarria joa. Baina lasto farduakin? Lasto farduarekin. Jontxo, zelan ikusten zu? Pitxu gainean jarrita, ez da hit. No? Ondo, bentsati indarra eta baduzu. Bai ez pentsatzen. Teresa, zure lehen daiziko aldi ere. Eta lasto fardo bat. Lehengon larri bilin nintzen orko aldapa jotzen da gaur aber. Ja nire, lehenengoa potentia. Irabazten baduzu zer esanik ez? Bus bai. Bai, ezta? Gogo gehiokin hartuko du indartxo balima. Pres. Gure bai, indarrakin. Isma. Gogoratu gimnasioko komentatukoa, ez da bakarrik fisikoa. Baita mentalki, baita teknika, eta orduan, sorte hon. Bueno, prest zaudete? Bai? Orduan, Isma. Han ikusiko duzu, zun koloreko beste banderin bat, altxe bai. Joan aldatu, utzi egin estrategia, zer horai zuten. Eta ero, prest zaudeten etorri. Animo. Venga, zue bilon, eskak. Bueno, bikote, altxe daukazu zuen koloria, Vale, sorte venga, animo. Ezin dut, tranquilidadmente fria, hortxe gauz, eta ditu. Asi hankak Nik hankak igual goran, bai. Airean. Eta egin jugu hau tip, tap. Hostia, gauen dios. Urduri nago, hostia. Da ez hasi, amina ziren, solbo muntzo, azkenago ez da indarri barik endugu zara. Atangera zi, eta azkenago lagin dara, azken dimizu indarrata. Bere karreria hartu nahu, aguantau eta... Dara azkenago, hanbiko zu putzu bup, hanbiko zu... Indar gehienan ikin fardoa igoten, logikamente, bera ez rebentetea, berba indenpora guztien, berba, eta gero ja han egonaz azaltan, zelan deskantzau, zelan ez deskantzau, zelan tiritu, nondi tiritu. Nia, jatzea aleman ez, nik uste nahiko meritxo egitela. Hor, lasto fardo egin, ez da, jatzea. Iritsi bargara, Ze bestela, kalea,
estrategia modun gu dakau indarra erabili beharra. Bestek ez da iz estrategia biliko, gu indarra. Eta dos cojones, gora. Bikotea laguntzaileak, hurbildu ja mesedez, jarri hementxe. Guztiok pres? Bai. Sorte hon eta honenak irabaz dezala. Duelu hasiko da, 3, 2, 1, eki! Ahí, torre. Vamos a tomar, Venga, Isma, guazen. Va, hostia, va. Venga, guazen. Venga, va. Janire, Isma! Hori ez! Bion artean! Ez, batek eraman gainera eta bestia eskua jarri! Ez! No. No. Arnazketa, Importante. Venga. Ahí va. Muy bestera. Vale, venga, va. Dale. Suave. Jarri tranquil, Nendeko zu. Dale, ahí, Bueno, venga, Jontxo dijo aurretik, venga, Teresa bigarren, momentuz. Eta gazi tondik, ontsa urtu Teresak, Venga, haupa, Janire, Isma, venga. Ni hartu hau. Apa, Jontxo, venga, va. Estela bat eta bat, Bai, Jontxo, no! Venga. Igual los niños, aurrera oian. Aurrera. Dale. Landu teknika, hau ikasi duzu egiten, venga. Son. Venga, va. Dale. Venga, Jontxo, va. Tranque, ya, 20 metros. Oso ondo dituzu horroinak, Teresa, primera noñako. Dale. Eta kontuz besteagaz, mosketoia. Frena bingo zu zeurea, bestea dinot. Eutzi hankakin bestean, partu beste ontzeko atza. Oso ondo zoaz. Hori da, hurbildu, tira aurreantza. Igual da, ahí, venga, va, igo nankar. Bai, igo gorantza, kordelan ganean. Hostia, zinde. Venga, Jontxu, bai, aldozu, ezin ezetzik, Bota mosketoia beste atzira, eskuaz, nengo modu suave. Bata bestia ditu. Baina, ez, holan, bata bestia ditu mosketoiai. Al revés. Ze bestela frena ingotxu, Hori da. Eskuek gazo beto. Hobe horrela, besoak zenbatetatzea gorduen eta rekorrio gehiago. Bekuk garri bizu, bekora hori. Beste mosketoia, Baina, eskuaz. Hori, holantzik bizu. Alostaba, eskuaz. Venga, irukote. Venga, va, Gerota zailegoa jarriko da, venga. Keinu berdina, teknika hartu. Venga, teknika, Ismak dio, teknika, pentsatu, teknika. Hartu keinua bi mosketoiakin. Mosketo bat, gero bestia. Hori da, teknika hori, venga, mantendu ritmo. Haupa, Teresa, venga, arizarela, puñiki. Hori ya, venga, pizka gehiago eta Jon harrapatu, venga. Besoa deskansatzeko jeitsi pizka bera, hola. Beste pizkat. Utzi, hoi da. Vale, txon. Ba, bestia bebai. Beste pizkat. Lortzi, suave, beste pizkat. Lortzi, beste pizkat. Hori da. Ezin dozu ditu, hurbildu, mosketoiak eta ipini holan. Taiteko, bat, tiritu, bi, tiritu, hiru. Ezin dozu, zer dabiltzu pasetan burutik? Aldetela. Ahí está, venga, bai aldozu, aurrera. Jo naizea rapatzen, oso ongi zoaz. Jon gertu akatu. Jon petau dago, Venga, Jontxu, venga, va. Oso ona, zu. Enator bera. Zuzure ritmoa. Venga, Teresa, Jontxu harrapatu behar duzula ya, venga. Hori, pultsoa erabili. Venga, Jontxu, txintxarri hor duzula, txintxarria hor, hurbil. Los laureles venga, va. Venga, Jontxu, venga. Beste pizkat, esku luzetu da titu guztabe, da, eskantzau. Hostia, venga, hostia puta. Oiukatu, tatea indarra. Hostia puta. Venga, behaztei, hostie. Cago en Dios. Me cago en la puta. Venga, irrifarratekin, venga. Guachabal ni hostia, va. Venga, la vendie. Hankak no me tiran.
Ja, behankat zabiztitan fardoa kanporantza, eta hori da imposiblea. Azkenean zabiziten kontrakoa. Apa, Jontxu, venga. Oso, Teresa. Venga, Teresa, erakutsi Manuri, ze ahultzaren, Hortxe, venga! akazu Jon, venga, zu irabazle! Venga, azkeneko metro! Harrapatuta pasa eta irabazi, venga! Erakutsi hor! Hostia! Oso ondo, valiente, venga, ondo zaudela, Teresa, jasta, azukasi! Venga, camino! Ezin da. Jontxu, lastu izter bitxarte dauki. Ezin da. Aldo zola garrapau. Ez da zartzen. Venga, Teresa, 5 metro, dituzu, 5 metro, besterik ez! Hemen indarrik ez dugu, hemen atzen imizu. Buruatzera. Guainik, inork ez du irabazi, inork ez du galdo. Venga, ez. Ba! Bai. Dale. Hostia, bai. Ondozoa, venga. Banoa. Ezin diote heldu. Bai, aldozu. Zupuzkau ditutela. Ba, venga, Teresa, ongi zaude! Teresa, ez lokartu, Janire atorra atzetik! Venga, Janire, arizea, poliki, venga. Hori da, ondo, hori bai. Bota mala hostia, venga. Jontxu, venga, ba. Ostitxarra bai, baina teknikarekin. Lagundu gehioankarekin. Venga, hori da, 10 tirada gehiago, eta jazta! Perfecto, segi! Hankako lanekin landu bizuan. Venga, Teresa, guztiei, familiai, lagunei, eta atetezu batik egin, Eskukatzera, ostabe, eskukatzera! Atzera, Jontxu! Ba, hoxe haitxe baina, ez tozulego usten, eutzi atzi! Venga, ba, zuizda, mitxu, ja, eta metro bat hortxe eta metro bat bakarrik! Eutzi bakarrik! Berak eijoa lau. Ba, eskante gortxe, da nolan egin ekarri, ostabe segixen! Ez que, beregan aurrutza alemana izpardoa atzak gauzatzen. Horretik ez utzi pasatzen, gerturatu eta gero pasa! Ez que, hostia, ez dugu. Venga! Azugatik, venga! Tira! Oso zaila dau. Jontxu, venga, ba, mira ez, etxik! Beste pixkat! Bera jutea da, ekaren dios! Venga, ba, beste juteaku, Ez euri bagarri! Ondo, Teresa, venga! Venga, hankakin ekarri lasto bartu baina! Ai! Hostia puta! Ze, Jontxu, zer arazo duzu? Ezin dut. ¡Como el Dios! Hori da, venga! ¡Hostia, yo! ¡Como la puta! Vaya! Ezin da, hostia, tío, ezin. Esko hauekin ezin da hilo. Ezingo ez jarraitu, Venga, Jontxu, venga, ba! Eutzi baina! Frenado eskuegak, hortxe, ipini zeuren mosketoiaren aurrean. Eta frenado, ze bestera joan gozara zuzkarrak gana. Ezin diot, Hortxe, hori da! Ekarri hankakin lastu hon, Hankakin... Zinetela, portulo. Jontxu, posible da, venga! Guain atera bar da, txapeldu baten grin hori! Venga, Janire, hola! Hori da, Harrapatu ondo! barituzula, Teresa, lokartu gabe! Hori da, Janire, hori da teknika. Janire ari da ondo, ari da, venga! Janire, ikusten zenuen duelua galduta ja, eta bira nuntza den. Gezurra, galduta zein izeon. Bueno, pues hori da jarrera. Bitu aurrantza idaren lapei. Hortxe txaude ja. Bitu dituzu alboan, tria. Xup! Ekarri besti. Joder, bera, juteada, me caben Dios! Bueno, a ver, laguntzaileak isilik, duelistak adi, lastoa askatu. Eta da behin libre zaudetenean, bukatu duelua. A ver, vale. Ya está, Teresa askatuta, ondo askatuta. Jontxu ere bai, ondo, eta Janire ere bai. Bale ba, duelistak, duelua bukatzeko, 3 bat, ja, eki! Venga, Teresa! Jani itxu! Jontxu, Bitu, hori da! Venga! Neska, irabazle! Gora, Janire! Venga, txitxarraino! Gora, Janire, gora! Bost gehiago! Kauli, kurzeu kauli! Zurea! Hankako lana! Teresa, bi tirada! Venga! Aupa, Teresa, aupa! Horrera atzera. Ez un momentu musetu, ez egon amezain usta, Kauli, pentsuko batzuta. Bueno, Jontxu, Xabieren euskera ulertzen alduzu. Bai. Ah, vale. Vale, Zinde. No, gora eta berriro. Aupa, Teresa, jazta ja, hor zaude ja. Ni ezin dut. Nahi. Ia zintipua. Bitu gauze bat irurentzate, me estoy cagando en vosotros. Arreando que es gerundio.
Venga, Irune! Opa, Teresa, venga, bestela kopiatu Jontxu. Venga, mala letxori, ya está. Teresa, hor zaude ya, hor zaude. Hor zaude, Teresa, hor zaude ya. Venga, ya está. Ukitu txintxarria, ukitu. Teresa, irabazlea, jarraituko guztu lehian. Zorionak. Ona artista! Opa, Teresa. Qué grande. Oso ona, Teresa, ondilla. Mira, no me salga, joder. Venga, Jontxu eta Janire. Bi zaudete eta plaza bat libratzeko. Venga. Hori bai, Jon, venga, ba. Eskuatzera, ez, baina... A ver, moskito jaratzea ez, beste eskuan atzera. Venga, fuerte, tia. Azka, puskauta. Ezin dio kaldi heldu, indarra zen egin behar. Nik utziko izkizuet, 5 minuto proba bukatzeko. Venga, ekin. Jani, 5 minutu deko zuz. Ba! Dena ma. Beste esku. Hola, Jontxu, hola. Jani, venga. Aldendin bazara hortik, tia, ez que mobilu bat pasara, venga. Bera ite, eta atzea bi paso itaitu eta aurrea beste bat. Janire, zer? Beha, esan du ez duzu pasetan jatxun, nondeko zundin zer? Impotentzia? Ba, impotentzia zena, impotentzia hori bihurtu energia, tia. Hanka lokarutakat. Bueno, Janire, Jontxu, azken minutua, azken aia. Esku indankak jokatu bizu. Venga, gogor. Horrenau baina. Bikote, 30 segundo falta dira, 30 segundo. Venga, Jontxu, hortxe dugazula, azken golpeaia. Hostia. Bueno, Janire, eta Jontxu, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, denbora gortuta. Jontxu, ez duzu bukatu, baina nalare jarraituko guztu gurekin, zorionak, Janire, etxera voltatuko zarela. Que nehar ez da denean, ez orgoran. Ezin nun. Hostia, ezin nun, gauen, dios. Hostia. Se carga. Soka puta hori ez du korritzen. Hostia. Hostia. Kriston lagun dago. Kristona. Lehenengo gunetik, mugindora. Harrapa dintera sokak. Hostia, ezin egon soka egin duzu. Agurre, Manui. Haupa, Manu. Bia zeiek irabazi duen. Hau Lena. Babira Lena. Irabazlea. Txintxarra berea. Hostia. Suertea izan da. Suerte ez. Borrekatu ezu? Oso gorra zen, Duztezu? Kriston aldatza. Eta azkenengo zatia akorretan zain dugule berba, gogorren nahizingo zara, gogorron zara. Impotentziak istona. Evoluzionatzeko ez zer, ni honean prestatuko etorri nahiz eta... Proba oso gorra. Nire bizin pasadetan tratu txarrena pasen da. Eskut puskautan eskan, ezin nion soka heldu, ezin nion indarrain, hankakin saiatu naiz, hankak ez da tartia gehatzen ziten, ezin duen indarrain kablia jeltzeko. Buf, zo gaizki. Baina, behintzat jarratu eto, importantina hori da, niretzak. Joder, barrabila, borrazioa, ez dela nahi jungstonpen segitzeko eta zea, etxea. Besta. Bikoteak, urbildu, mesedez. Bakaixo, jarri mentxe.
Isma eta Janire, bega. Bueno, ari zinetan hola zauriak eta erakusten ez da, ber Teresa, hortzen kablekin indako zauria. Eta zuk hainbeste, min hainbeste, no haituzu, hor atzak ez da. Bueno, duelu gogorra, bakit, baina interesgarria, ze azkenin aulak eta indartsuak ez, betiko ez da bai da. Zorionak, aula. Ez, aulena ez da. Galde duzu, Manuri. Galde duzu, eta kinieletan ere galdetu, eta bar jendik zer duen. Aulen artean omen dago Teresa. Eskerrak, aula zaren Teresa. Eskerrak, Horre zinen niri naiz da. Ez dine, bukatu zu? Ja, ezin dizuta. Bukatu duzu? Tope. Iritsi zea? Hostia, horre nire arrez hona ez, tio. Eustan kristo minen euken, ez zinen gai horrela. Tentsione garri nurten, porque hor galdik zeude, baina ez zinen nahi deskantzatzen. Ez zinen demo guztien eskukin indarra, ezin zen nuen, hau ezinezkoa da, hau ez dakizer, bakizer, izan duzera bukatzen bakarra. Eta orduan, nun dago gakua hemen? Estrategia. Baina nun? Burun. Ismak askotan esan duna, lasterketak eta kirolean buruk irabazten du askotan, ala ez? Eta gaur bira, adibide bat. Janire jarrera oso ona, Ismare bai laguntzarekin, baina gero indarri gabea. Eta teknika gutxi egin. Ikusteko dirudian, asko besoarekin, eta hankako lan gutxi egintezu. Jontxu, zerbait erakutsi behar zenean, ez dakit. Bidean giratu zereniko ez, baina bueno, ikusten dezunez indarra azkenean ez da gauza importantena. Teresa, sinestu zutaz, Sinestu zutaz. Bai Manuri esateko, bai beste taleri. Eta biso, talde guztiari. Bai. Zeure buruari erakutsi gehien bat, ze gaitasun daukazun kirolean. Eta hori aparte nahi bezu Manuri zio zerrekado bat eman. Baina gora. Eta zure kasuan, Jontxu, hasiera batean indartsun artean kokatzen zaituzte. Baina, igual jokatu barkzu pixkatu mil, hemendik aintzinera. Bai, segun ze probatan izan dut, Eta Janire, nahi eta ezin, berek esan duena, jarrera ona, garan geratu ze antxe, maten zenuen urradizpiko bat antxe, zintzilik antuta. Eta ez dakit zertan pentsatzen zenuen, baina aleginek ez dugu ikusi behintzat. Ni saiatu nahi zaban. Bira Isma gainazketa, adibide honena, konkisen ere, ezintzula, bete irabazen duelu horta. Duelu hori irabazen. Gana, tirolina nizien hori. Tirolina, horregatik handiot. Bai. Hor zauden egarrez ja itikotan. Lan handin du, horraino aiatzen. Baina ez nahikua. Baina... Bueno, baina nire, zu geratuko zaren erekin, gainontzeko guztiak montatuko zaret kanpamentura, ikusiko elkar. Baina, ez da, Janire, mezuren bat, hauekintzat, bestei, Manuri... Ez, atope segitzeko. Joder... Kisto ontaldia zatela, eta... Horrengo irabatzei seguru, eta jazta. Pare bat buxu, besarka batzuk edaman, eta mentxe garatuko da gurekin. Bueno, Janire, ja lehiatik kanpo. Bai. Etzen nahi, baina... Eta barruan... Impotentzia, kistona. Impotentzia asko. Ismak bazun konfiantza, eta esan du, Janire ez da honen gaur etxera. Bai ala ez? Bai. Baki burutik ondo jarrera eta hori ondo. Kriston proba gogorra zan, hori egia zanez. Baina gero horren montada egin zenun eta horiak ino hartuta, eta ni konfiantzan nukan, zutaz. Denbora gutxi egu igual, ondo prestatzeko. Ikusten dezunez bestia lehiakia ondo dabe. Nik pentsatzen, ni etorri naiz zerotik arosa pentsatzen, hemen prestatuko naiz dela. Orduan, gutxien ezen naiz maltragoak ingatuko, ni guztua gaten ezin dakoakin, aurreko karreran, bai atzo, bai danian. Gainera, zuen eztabaidan, aula, hemen komodinak edo izaten dira, eta hortan bazu ere kaltetuan, noski. Kapitaina ere oso garrantzitsua da. Zer hitzi duzu, Manueren inguruan, ze berak gaizki entzun, eta bera, horren ondorioa da, zu etxera ez. Hoi altzaio pasaren goza, ez zeinen bai... Hainbeste urte, dara mazkin, kapitain bati hori gertatu? Batzuk esan genion, ez zegoela gustatu isiltzea behar ezagula. Osa, gu esan ez, behiratu zuluan eta ez kasoitia. Horre bai, amorrazia. Azken impotentzia zion horre bai, guk ezin genuen ureta saltoin ezin genuen zein. Baina nik kulpazio gotako. Bueno, nor ikusten hemen Invictus bat, zure taldean. Hemen? Bai. Prestatuta asko, Aiora eta Seleta. Bi horiek, zure favorituak edo? Indartsunak ikustu ditutena, bai. Begi hona du? Bai? Bai. Eta joan aurretik, mezuren bat norbaitentzat? Launantzako. Hor daudenean eskerrik asko, eta familia etxeko beti. Eskerrak, eta eskerrak. Askatu barrun daukazu guzti hori, neska. Askatu. Pila amateitela, benairi, apoio amateaten guztiri, eta jazta.
Olako neska, egarrez ikusita, besarka bat eman barko edo bintzatu eta gurtzeko. Bueno, ez dakete gimnasioan bandika onartuko duzu, bai, ez igual, nahi bat azaldu. Bueno, politxe, ez galdu irribar hori. Eta zaindu, bale? Bai, ez gerrik asko. Bale, venga, animo, Kase hortik eta, hartu dutxa bat lendaiziko gauza, Bai, ez da. Izterria bitxatara duzu. Bueno, Janire, agur! Aio! Aio! Pira, entzun gauza da bakarri. Nik proban bertan, mirraina bat ematen astea zein lurrean joa. Bai! Nahi, venga, hostia! Joazen ekipo, hau guria da. Hanka lokarutakat. Musukatu bai. Eskerrak, eske ez txarrako gauzak. Emendia, venga, a ver. Boragatik maratu da zirudien. Oso luzea izan da, Suave, Joder, encantadísimo. Enun dudaik, Egin behar genuen hortiken jetxi, fardo hartu, horrea jo, eta gero fardo aurren nula engantzatu zean tirolinan, eta tirolinatiken gora jo fardoakin. Eta ezkarrak besotan indarrik etzen unik? Eske ez daukot indarrik. Ikusten da? Jo, bazarionak. Nik ez dut esan ahula zenik. Ez dut uste esan dudanik. Ez dut esan ahula denik, ez dut aurrela pentsatzen. Ba, esan duzuna izan da, hartu ez dula Teresa, nominatu ez dula, duela orekatzeko. Bai. Ze zentzutan parekatzeko. A ber, parekatzeko bestela iruditzen zitzaidalako, esaterako bera aukeratuta, agian bera aukeratuta, edo isma aukeratuta, maila... Inoiz ez dakizu, azken finean gainera, zede buelo izango dan. Baina pentsatuz, tilolina bat egon zitekeela... Orekatzean azkenen, Teresak iraziola, supuestamente, indartsuari ze hartu zu Teresa orekatzeko indartsuanen indarra. Hausnartzeko Teresa eta daukala kriston indarra. Eta burue, enuen bat Teresa dantzari. Uste dut, une oro gauza bera esan dudala. Nik zenbat eta jende indartsuagoa izan ekipoan, alaiago eta posago nago. Hori, ba. Niretzako kriston posa da. Etxera. A ver, pizza bakarra, nilangoaz. Bakarra bakoitza. Nik ez dut nahi bueltatzeko inolako asmorik, Ni bez. Va por culo ya. Atxaldeko herria, zer boz? Ondo? Astia lasaia, ez da? Eta janaria zer boz? Joan den astin 3 kilo galdu zenitun, orain honetan 6 hartu edo zintzo? Espero mantentzi. Azte honetan mantentzi. Nola mantentzi? Galdo bar zenitun 30, oinikan 27 dituzo galtzeko. Baina, bakizu, zirkonstantziak, azte honetan da. Zuentzat izango da nobedade txiki bat. Eta orain honetan lasaitasuna hartuko duna izango da segurazki gure Alex. Ordon, zuri mesede bat eitiko edo, beraiek ikur ezaten zer den kapitan izatia, urrengo probarako aukeratu barko duzu beste kapitan bat. Oaintxe bertan zuek eztabaiatu eta niri izen bat eman. Negatik biotako bat. Bai. Ni zuek bartu bai, porque lormatoko frogan kriston larrotea atatzen un hor, sarian, eta azere pizkatun zaitut, osea, nigat llegan. Venga, baiet. Bai, Baina, burua pixat hotz mantenitut. Akofo noten txo, hasina burui bultaka eta gero proba galtzen matxi hau, dana ondo organizadarko da ni hortan desastro gana honi. Bueno, ba, egun eman eta ikusiko elkar horrengo proba, bale? Venga, sorte hon! Zu paukeratu, bea, karakterra daka, amorrua, eta tipo, finkatua da. Batxuz bat ematen du hori. Nire semea egiten du horiekin. Pixo gehiago, ala, hartu, Eman behar mucho, bravo, ezkai besoak ito elantzeko, pixo gehiago. Amor, giratuzko hori da. Venga, goraino. Eta gorputza mugitu gabe, zuzen bakarrik. Zabaldu orain. Ba, zabaldu, gora, ba, nikane, baz. Animo, venga, ba. Aldatu, hankarekin, jolastu, Ezak badatzen ja. 2 segundu.
Nada, lotxa. Ondo. Bera, konasa eta burfi. Ai. Bai. Eman. Osta. Dana botena hemen. Tengo bai, zein eta bost. Dana botena. Hori da. Yo voy como... Ondo laguntzen du, eh? Hori, besten garekin aliz, hori. Jarri aurrean, eskuteko aurreaka, gurun. Sí. 10 kilo. Ire zebi ibiltzen da. Madre mía. 10 kilo. Eman gora, ner, iru gehiago, ba! Bi! Iru, utzi! Azken serie, utzikete bel, atzean, eta bea, korrika. Ba, iru gehiago, hori da, Gontzal, hori da! Hori, espin! Eskaladorea. Bueno, Samo, zaude gordetzen pilo bat. Osa, holako bukaera, esan nahi du, entrenamentua erdiko egin dezu. Eta esfortu gutxi. Abisatu zaude, nominazioarekin esan dut, jarrera. Alduelo. Estrategia gabe, alduelo ez. Parra egiten badezu, nik ez dut parra egiten. Haloko jarrera, txiko, ez dut lortzen. Osa, nago abisatzen eta zu parra egiten. Ez da bakarri indarra, Ez da bakarri fisikoa, baita ere jarrera. La estrategia, ¿no? Ahí, pim-pam, al duelo, pim-pam, ahí. Vale, sí, de todas estas juego nas duelora, o sea que... Vamos, hillo da kasu ematen, seguru nago. Zertetena nahi, azerre nirekin, baina... Olako jarreran, osea, ni boza sola. Zu estrategia, edo neska, edo mutillia, edo lagunak, edo ez. Hemen entrenatu zei. Kurdetan nengoen ahí minarekin amen, o sea que tampoco, que no. A ver, que igual eman esake gehiago, baina ya está, sin más. Bueno, hainbestian izaten da, hitza euskaraz. Hainbestian. Esoko minarekin, Mina eta txostena hemen dut, baieztatu egin dute sendagileek, izan un sensazio hura apurtu egin zitzaidala lotailua, eta nahiko mugimenduetarako mugatuta nagoela, sendagileek ematen dutena aholkua gainera betikoa izaten da, ez? Lasaitasuna, reposo eta ezer ez egitea. Eta horrek desientek eskatzen hau eta nahiko bajunago egia esan. Uste eta aukera oso polita dakazu, buelta ematea zure, ez dakit, aurelorari galtzaile edo ez dakit nola sartu txarrean, zetu ezagutzen pertsonarekin. Hori da nire papera. Uste eroso zaude kamera horrean eta kameretzean, zure medioa nahiko ulitzen zea, eta aukera polita inpitu izateko. Sako ba. Ondo. Bai, maildundo. Maiale, mesedez, gutxa zuzen. Eta beso aurrera. Teresa, gora! 2! 6! Ondo, jontxu! 7, ba, gora! Sorti! Eman gora! Vale! Venga! Askatu! Ondo! Ganona! Ondo! Gabe cabezos, venga, zer dau! Hau alda sufritzia! Bueno, ikusteko eta baloratzeko zuen lana, kapitainen lana, bai zure eta bai Alexena, norbait jarriko da Manuren azalean. Pentsatu? Ni nauk Isma, ni nauk Isma. Ismak, zuk ere zer esan. Nor dago Ismaren alde? Osea ikusten da denak, ezta? Isma, eta zuk ere ardura hori hartzeko pres? Nire esaten dana moduen, a las duras y a las maduras. Programa honetan, dana da estrategia. Bea, dana. Begiradak, zer esaten dozun animetako, edo zer desanimetako beste taldeari, azkenan hori behai hartzan da kontuen, eta zelan jolaztan dozun zu, edo parte hartzaile moduen, edo kapitain moduen. Importantea da, ez erakustea denpora guztien dana. A ver, orain kolorea kontrolatu, Morea? Venga, Ibai, gelditu gabe, ánimo. Venga, pasela. Danak eman, danak. Osea, kiroltasun falta ikaragarria, Ales de cojo diute.
Ze hostia ez esateni! Jodite zauzela! Me caben Dios! Me caben Dios ni hostias! Un hijo puta. Un hijo puta. Ba, Gonzal, ba, erki! Gonzal! Hemen, Gonzal, hori! Ez, hau, bai! Ibai, utzi izan! Bueno, ez, besteko behar du, ¡Hostia! ¡Me caben Dios! ¡Oh, imposible! Imposible.